jarrai dezagun gure hurrengo omendua Benigno Mendia da. 10 urte egin ditu Benignok Nafarroa oinez egunerako paella gozo-gozoa prestatzen. Nahiko lukete valentziarrek horrelako paella bat. Nafarroa goitik bera zeharkatu du 10 urtean. Altsasu, Bera, Biana, Iruña, Etxarri, Atarrabia, Tafalla eta beste inbeste. Ejertzito baten modura heltzen dira jaira, beti bezperatik. 11 familia ederki antolatuak. Jantokia eta sukaldea tita batean antolatzen dute. Guztiek hartzen dute parte, guztientza dago zereginen bat. Zalapartarik atera gabe burutzen dute dagokiona. Nafarroa oinez egunean jende andanari ematen diote jaten, zerbitzu ezin hobea eskainiz, eta bazkalostean garbiketa eta bilketa lanei ekiten diete. Orduan ere animoso eta pozik. Cuando les presento están aquí. Aquí está la banda de Benigno. Lleva 10 años dándonos lecciones con su paella en todos los lados de Nafarroa y nunca se le ha pasado el arroz. La banda de Benigno se compone de 11 familias y es temida por todos aquellos que pelean con la báscula y el sobrepeso y deseada por todos los que acudimos al Nafarroa oñez. Llegan de víspera casi con nocturnidad y forman un equipo casi militarmente coordinado. Sin hacer el más mínimo ruido, montan, cocinan, limpian y recogen todo y con buen humor. Estimatzekoa da oso, beraien ekarpena lan hori baita, taldeak urtero eskaintzen duen lezioa eta ikastolaren xarmaren isla ere badena, auzolana, elkarlana, parte hartzea, eraginkortasuna, zorroztasuna eta proiektuarekiko konpromiso irmoa umorean jantzita. Sari hau Leire Rebole Zangotzako ikastolako zuzendariak eskainiko die. Lau hitzet, nik jasotzen duten opari hau talde lana da. Nire taldean inurri egiten duena, txindurri egiten duena egiten dugu. Inork agindu gabe lana egin eta aurrera jarraitu. Eta posten hau zen gaitik, hemen ere ikusten dut, gu maitu dugun euskera, eta hizkuntza hau, eta ni euskalduntza nahi, da niri asko posten dit, Zangozara etorri eta hemen guk egiten duena, inurrienak, txindurrienak lana egin, eta euskera mintzatu da Nafarroa osoa. Eta politikoak gauza bera egin, eta txindurriena lana egin, behin bengoz gure euskerak indargaio hartzala. Eskerrik asko.